Gaur berriro, Bilboko eta Baionako kaleak bete ditugu, gure atxekimendua erakutsiz. Euskal presoen senideok, Euskal gizartearen gehiengo zabala zuekin dago. Gizarte honek ez du etxitzen, ez du pertsona presoen eskubideen urraketarik nahi, ez da zeuen eskubideenak ere ez. Ez du espetxe politika hau zuzenean jasaten ari zareten hor eskubideen urraketa nahi. Gaur gizarte honek berriro erakutsi du, geure artean dauden pentsaera politiko ezberdinek ez dutela giza eskubideen defentsa irmoa eragotzen. Bizikidetza ardatz nagusi duen gizarte justu baterantz egin nahi dugula bidea. Hamarkadetako liskar eta indarkeriaren ondoren, euskal gizarteak amesten dituen bizikidetza guneak sortzen ari gara. Indarkerien eta errepresioen zikloa ixten ari gara. Geure herria, bakea, bizikidetza eta demokraziaren zirkuluan sardedin. 2011ko aieteko adierazpenaren hirugarren puntuak errekontziliazioan aurrera egiteko urrats sakonak eskatzen zuen. Ezin da adiskidentzarik gertatu anker jokatzen bada edo alde bateko errelatuan oinarrituta. Memoria, biktimei arrela eta espetxe politika elkarbizitza eta normalizaziorako bidean dauden hiru aurre baldintzak dira. Bide honetan laguntzeko Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako erakundeek eta herritarrok mezu garbiak eman ditugu eta ildo horretan urriaren 20an milaka lagunek berriro bete zituzten Donostiako kalean. Hasieran, Espainiako gobernu berriak bakerako urratsak egiteko asmoak zituela iruditu arren, milaka lagunengan piztu ziren esperantzak laster zapustu zituen. Luzapenetan dabilerako berea den konponbidearen ardura zinikoki presoen bizkarrean jartzen, indarkeria eta errepresioaren zikloa izteko eskakizun maila altxatuz. Beste behin ere, presoen hurbilketari dagokionean hitza betetzen ez duen gobernu baten aurrean gaude. Egia da hilabete gutxiko gobernua dela, baina hauteskunde urteak espetxe politika gizartea hartzeko balizko erabakiak arriskuan jar ditzake, ultraeskuindarraren presioek baldintzatuta. Estatu honek ez du onartu nahi bere ardura ez dela dagoeneko existitzen ez den banda bat, baizik eta gatazkaren ondorioak gainditzeko urratsak eskatzen dituen gizartea, aieteko adierazpenaren bigarren puntuak dioen eran. Presoak bisitatzen jarraitzen zesenideek, zigor luzeak betetzen ari diren presoek, Euskal Herriak gizarte gisa ez ditu inundik inora antzematen espetxea gizarte hartzeko agindu ziren aldaketa horiek. Argi esan behar da, espetxe politika normaldua behar da, ez salbuespeneko espetxe politika. Sortzen garaian ere, zentzurik ez zuena eta are gutxiago gaur egun. Puerto, Sevilla, Granada, Agoseber, Gurtiz, Bilabona edo Monte Marzan, Tarramezan eta beste 70 espetxe Espainian, Frantzian eta Portugalen. Haietan, 200 preso baino gehiago askatasun gabeziaz gain, gizatasun izpirik gabeko espetxe politika jasaten dute. Mendekuak gizatasuna eta legalitatea ordezkatu dituelako. Urruntze politikak presoi eragiten jarraitzen dien egun bakoitza, erantzitako sufrimenduzko egun bat gehiago da. Eta era berean, beraien legedia bete gabeko egun bat gehiago. Gaixotasun larriak dituztenek
preso y ya no tenemos ningún magoiza, eguma gehiago da, beren senideen handik urrun hiltzeko bidean. Igarotako egun bakoitzan salbuespeneko erregimen honek ezkutatzen duen biziarteko espetxe zigorra da. Demokrazia honetan, giza eskubideen agenda alderdien interesetara eta komenentziara eta estatuaren arrazoira makurtzen da atzera berriz. Alde bakarreko eta erabateko zuetenaren ondoren, benetako bakerantzko bidea kudeatzeko gaitasunik gabe. Eta galdetzen diogu gure buruari, noiz arte espetxe politika mendekati hau. Biasteritik Altsasura, Baionatik Arrantzara, Lekeitiotik Goierrira, gaur hemen gaudenok, geure elkartasuna eta atxekimenduak adierazi nahi ditugu. Gizarte honek urteak daramatza auzo lanean, elkarbizitza eta bakea eraikitzen, ekimenez ekimen. Duela urte eta erdi armagabetzea zela eta Baionan erakutsi genuen, gero Parisen eta Arnagan, urriaren 20an Donostian eta gure herriko txoko guztietan ere aurrera eraman diren beste hainbat ekimenetan. Berriro ere, gaur, gizarteak etorkizunari begira jartzeko eta sufrimenduarekin bukatzeko beharra duela erakutsi dugu. Eta horretarako, gizartearen presioak eta mobilizazioen bakarrik mugiaraziko dituzte, mugitu nahi ez duten estatua. Zenide, preso eta erbesteratuei geure elkartasuna luzatu nahi diegu. Gaur arratsaldean, iparraldean eta hegoaldean bildu gara. Baionan oraintxe amaitzen ari dira eta hemen Bilbon oraintxe esan digute milaka pertsona Kastillako atzealdetik atera gabe daudela oraindik. Bada garaia. Hori besterik ez dugu ozen eta garbi aldarrikatzen. Larriki gaixo daudenak edo adinduak direnak espetxetik berehala ateratzea. Espetxe zaintzako epailei dagokien xedapen orokorrak berehala erabakitzea graduen aldaketa eskaerak bideratzeko. Europar Batasuneko espetxeetan betetako zigorrak aintzakotzat hartzea, arautegia aldatuz justizia matematikoaren izenean. Urruntze politikaren akabera eta Eusko Legebiltzarrean estatus politiko berrirako testua idazten ari den honetan, presoek euren etxe bizitzatik gertuen dagoen espetxean, espetxealdia betetzeko eskubidea bertan jasotzea. Legea betetzea besterik ez da hori, ozen eta argi aldarrikatzen duguna. Ego preso politikoei ere luzatu nahi diegu. Gaur gure bihotza eta gure elkartasuna zurekin dago. Esteban Sánchez, izan nahi nahi berta, represent versus politics. Eta jakina, Altsasuko gazteekin, bere herrian ikusi nahi ditugu. Bidegabeki kondenatu duen konspirazio neofrankista makabro honetatik libre. Kalea, indasunen, giza eskubideen babesek, benetako demokrazia baten aldeko borrokan eta bake betetzen jarraitu behar dugu. Bada garaia, hemen